Ongietorri guztioi, 5 frankisten izenak kaletik kenduko dituzte Arabako hiriburuan, 1956ko kolpeari eta frankismoari lotura izanagatik 5 kaleen izenak aldatuko ditu. Gasteizko udalak alderdi popularrak izan ezik, talde guztiek babestu dute mozioa. Nafarroan 21 udalerri eremu tentsionatu izendatu dituzte. Hortaz, udalerri horietan aurrerantzean neurriak hartu ahal izango dituzte, besteak beste, etxe bizitzen alokairuaren prezioa kontrolatzeko, etxe hutsak merkaturatzeko eta turismo jarduerak mugatzeko. Nafarroko herritarren 170 bizi dira udalerri horietan. Bizkaian Bridgestoneko lan gatazka amaitu da. Bridgestoneko langileek zuzendaritzaren azken eskaintza onartu dute. Beraz, Bizkaiko fabrikan 232 langile kaleratuko ditu Japoniako multinazionalak. Gaurkoa Mikel Mazkiaran, Gipuzkoako SOS arrazakeriako kidea izan da Hamaika telebistako aktualitate solasaldian, pertsona migratzaile eta arrazializatuen inguruko aurreiritzien, diskurtso xenofoboen gorakadaren eta erakunde publikoen hartatze eta babes sistemen inguruan hizketan besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian pertsona arrazializatu eta pertsona migratzaileen inguruan hitz egingo dugu. Egun oraindik jasaten dituzten aurreiritziak, gorroto diskurtsoen gorakada edo erakunde publikoek duten hartatze eta babes sistemaren inguruan arituko gara hizketan besteak beste. Eta horretarako, Hamaikako platoan daukagu Mikel Mazkiaran, Gipuzkoako SOS arrazakeriako kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Azken garaiotan badirudi diskurtsoetaz hitz egiten, diskurtso xenofoboen gorakada sumatu da Europa mailan. Ultraeskuinetik abiatu da, baina badirudi gizarteko beste eremu batzuetara iristen edo zabaltzen ari dela. Ematen du, baina hau nik uste dut neurritu beharko da. Hau da, ematen du dagoela ja esaldi bezala edo esaldi moduan esateko. Goraka dijoa eskuin indarren diskursoak, baina neurritu beharko da. Eta gero ze eraginak ekartzen ditu diskurso hori gizarteentzako. Orokorrean eta arlo politiko batean bai argi dago alderdi politikoak goraka dijoazte Europa osoan. Populismo hori, gero gizartea nola transmititzen da eta noraino gizartea kaso egiten du diskurso hortara da gauza bat pendiente dagola neurritzeko, zehatzago, nire ustez. Eta Euskal Herriari dagokionez, politikoki ultraeskuinak ez dauka oso presentzia handia, baina diskurtso horien edatzea sumatzen duzu da, Euskal gizartea arrazistago ari da bihurtzen, ez badaude zantzuak? Hori da betiko galdera. Euskadi arrazista da, noski, eta galdetuko bagenun Euskadi matxista da, bai, eta norre esango du ez dela. Asuntoa da, eta noraino da arrazista, eta ze arlotan, orain dela gutxi ikuspegik atera du, argitaratu du, diskriminazioaren neurri hori, bi urtero uste egiten dula. Horra azaltzen diren datuak ez dute esaten oso arrazista denik. Gertatzen dela da gero sortzen dira gatazka konkretu batzuk eta gatazka horren aurre egiten du jendia diskurso bat, bai, oso gogorra. Orokorrean, nik esango nuke, bai, noski, Euskadi dela razista, beste leku batzuk bezala, oso arrazista ez du ematen, oso arrazista denik. Izan daiteke arrazistagoa, bai, ez badute responsabilidade bat, aginte sozialak eta politikoak. Baina zein da benetan adin txikiko horiek duten errealidadea? Azpimarratu beharko da agian lehenbizi ez direla adingabeek, baizik eta gazteak. Hau da,
adingabe bat baldin bada egon behar da sistemaren barruan. Kasu honetan, edo Euskadin, konkretulki, diputazioa dauka kompetentzia hori adingabe bere kabuz hartzeko, bere hartzeko. Izaten dira normalean edo sistema horren kanpoan daude edo kanpotik etorri dira, beste probintzia batetik, eta ezin dute sartu emanzipazioi edo errekurso residenzial batean. Hori da pixka bat diagnostikoa. Zer gertatzen da, kalean daude askok, eta batzutan okupatu egiten dute, utzik dauden bajuak edo, eta hor sortzen da gatazka bat. Eta gatazka horren inguruan sortzen dira diskursoak bai oso gogorrak. Hala ere, hori zuk gazteak aipatzen dituzu, jada 18 gazteak baino 18 urtetik gorakoak, baina badaude 18 urtetik berakoak, bakarrik bidaiatzen dutenak, eta azken hilabeteetan negoziazioak egon dira Espainiako gobernuaren eta tokiko gobernuen artean, adin txikiko hauen nolabaiteko hotza dirudi, baina banaketa egiteko eta akordio batera iritsi ziren martxoan. Nola baloratuko zenuke Euskal Erakunde Publikoek negoziazio prozesu horretan izan zuten jarrera, bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Nafarroako gobernuak? Ulertu daiteke Eusko Jaurlaritzak esatea, hasieratik nire ustez kritikatu daiteke plantamentua, hasierako plantamentua, hau da, azken finean eta elkarte komunitate guztiak ari dira esaten zenbat tokatzen zaizkit. Eta zergatik ez duzu esaten bai, nik prest nago, zeren azken finean eta adingabe batek, nik hartu behar dut nire eskuan. Nik dago vulnerabilidade batekin hartu behar den nirentzako. Hori ez du inor esaten. Denak esaten dute, aber zenbat tokatzen zaizkit, izango balitz, ez daki, sustantzia bat, hori ja hasieratik nik kritikatzekoa da. Claro, Eusko Jaurlaritzak, bai, konparatuz beste elkarte autonomikoekin, daka sistema bat, bai, eta hori dudari gabe. Claro, diru gehiago sartzen du, baliabide gehiago sartzen ditu, eta kontua orokorrean, eta hau da, azken akordioa oraindik ez dute ailegatu, baina, adostu egin dute, esan dute, orokorrean nik zenbat adingabek ditut, poblazioa araberan eta beste neurri batzuekin araberan, zenbat tokatzen zaizkit, eta orduan, ez daki zenbat. Hori nahi du esan baliabidea sortu ditu, Eusko Jaurlaritzak, zeren bestela, izango zen beste emaitza bat. Baina kritikatzekoa da, hasierako plantamentu hori esan ez, aber zenbat tokatzen zaizkit. Adingabeak dira, behartuta zaude protegitzeko adingabe batek. Euskal Herriari dagokionez ere, azken finean, Espainiak eta Frantziak duten muga administratiboa dela eta pasabidean dauden migratzaile ugari ere pasatzen dira, Europako beste toki batzuetara edo beste txoko batzuetara doazenak. Zer nolakoa da beraien hartatzea, hau da, Irunen badaude hilanderaz bat eta bi baliabideak, nolakoa da hartatze hori eta pasatzen diren pertsona guztiak edo nahikoak jotzen dute baliabide horietara, beldur dira, ez dute sinesten baliabide horietan? Jarraitzen dugu arazo berdinakin, arazo bat da, zeren ez da ahaztu behar, badakit askotan esaten dela gauza bera, baina ez da ahaztu behar, Irungo muga da barneko muga bat. Europar batasunean ez dira egon behar barneko mugak, eta bai, gaur egun daude. Hau lehenengo gauza, hortik aurrera.
hasten dira pasatzen. Denak erabiltzen dute Eusko Jaurlaritzak jarri duen hor baliabide hauek ez, segun nondik zatozte, ze harremanak dituzu pasatzeko, segun. Hemen baldin badakazu kontakturen bat edo pasatzeko, ez dezu behar erabili olako albergeak eta deskansatzeko. Eusko Jaurlaritzak, orain dela hilabete batzuk, ematen zuen, ez daukate orain zehazki, baina goraka egin du zifra, eta nahiko gainean erabiltzen duten albergea. Zer gertatzen da, hemendik aurrera, hemen trasfondo politiko bat dago, hau dudari gabe, bai Europatik eta bai hegoaldetik, hau da, Marruekosek eta azken finean iriki edo itxi egiten du bere frontera segun zen negoziaketak ditu Europar Batasunekin. Eta Europar Batasunetik, kontuz, Frantzia, momentuz, esaten du, ez hain garbi, baina ari da botatzen seinale batzuk, esanez, gogorrago jarriko du kontrola. Eta orduan hori bere eraginak ekarriko ditu dudarik gabe. Frantzia aipatu duzu eta kontrol gogorragoak, eta zentzu horretan, hemen plato honetan Eusko Jaurlaritzako Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordeak, Xabier Legarretak, salatu zuen Frantziako jendarmeek Irungo Santiago zubian espereski egiten zituzten nolabaiteko devoluziones en caliente delako horiek. Zuek ere, imaginatzen dut, praktika horren berri izango duzuela. Bai, aspaldiko partez. Gertatzen dela da, gero, 2018an, uste dut izan zela, baina ez, 2018an ez ziren sortu olako kanporatzeko sistema, devoluzioak edo, baizik eta eskalaren arazo bat izan zela. Osea, hau lehenik zetorren, eta zetorren, ez du behar, 2015an jarri zuten kontrola mugan, Bataclan eta atentatu hauen araberan. Orduan, hor ja sortu zen olako praktikak, sortu ziren, 2018an izan zen eskalaren aldaketa bat askoz gehiago. Mantendu egiten dira, eta dira erabat ilegalak. Argi eta garbi dago, bai Europatik, tribunalak, bai, leku guztietatik esan dute hori ezin dutela egin eta jarritzen dute egiten. Zer egin daiteke horren aurrean, esan nahi dut, praktikak ilegalak izan da, nola jarraitzen dute horiek aurrera eramaten? Egia esan, epaitegi batera eramateko oso komplikatua, ni saiatu naiz, nik eta beste batzuk, bai, zeren, harremanetan jarri behar dezu alde batetik zer egiten du Frantziako poliziak eta zer egiten du hemengo poliziak. Baina hori epaitegi batean nahi du esan, epaitegi batek nolabait deitu egin beharko du Frantziako poliziei, ez da inerreza. Zeren espedientea, igual da gauza tekniko bat, baina, oso labur, esan ez. Oso komplikatua da eramatea epaitegi batera praktika hori ari diren egiten salatzeko Frantziakoek. Komplikatua. Aste honetan ere bestalde, kulturaniztasunaren nazioarteko eguna ospatuko da, asteazken honetan, maiatzako 21ean. Kultura ezberdinen presentzia euskal gizartean badago, hori ezin du inork ukatu, baina galdetu nahi nizuke gehiago kultura ezberdin horien arteko elkar bizitza edo elkar trukean. Zein harreman sor ditzake elkar truke horrek eta pixka bat sor dezaken aberastasun horren inguruan? Ni ez daki personalki, baina ez dut espero beste munduko gauza bat, hau da. Elkar kulturtasun hori ondo dago, baina gaur egun eta izango bagenun koexistentzia lasai batek ondo. Osea, ez dut espero beste munduko, bizi dezagun, bakoitza, bai asko hobeto izango zen, noski baietz, ezagutu eta baina oso komplikatua da hori, así que
bizitzen bagea koexistentzia lasai batean, gaur egun nitan mal. Bata bestearen ondoan behintzat bizi eta elkarri errespetatu esan nahi duzu. Bai, nahi dut esan, errealitatea azken finean hori da. Bai, minimoa, ez da? Gustatuko litzaiguke beste pauso bat eman, noski, eta denak elkarrekin ezagutu, eta bai, baina hori oso komplikatua da, oso komplikatua. Orduan, bai, saiatu hori lortu, eta bitartean, lasaitasun batean bizi dezago. Etorkizunari begira ikusten duzu aukerarik behintzat elkar bizitza horren bidean joateko optimista zea edo zein da zure ikuspegia? Aginte politikoek, nola esango nuke, sinestu behar dute. Eta ez bakarri, aginte politikoek, hori egia da. Ez dugu bota behar beti aginte politikoek, ez. Gizartea orokorrean sinestu beharko da, hau aldatzen dijoa eta aldatuko da, hau ez da voltatuko leno ezagutu dugun harremanak. Orduan, har dezagun kontzientzia hori eta gero, aber nola kudeatzen dugu hemen daukaguna. Baina nik uste dut, oraindik ez dugu hartu kontzientzia hori. Bai aginte politikoek, bai gizartea. Oraindik agian desiatzen gaude, eta ez. Eta ulertzekoa da, nei ere, nei gustatuko litzaidake aldameneko batek izatea nik bezala, baina errealitatea beste bat da. Eta onartu beharko da, errealitate hori, gustatu edo ez onartu behar da. Gustatuko, bai noski, nei ere, claro, nire ideologia politiko, euskeraz hitz egiteko, errealekoa ez dizut esango, ze nik ez naiz errealekoa, baina bai, nik bezala, tipo batek edo tipa batek, baina hori ez da posible, agian bai, izango dut aldamenekoa, baina nik ez dut aukeratzen nire aldamenekoek. Onartu beharko da. Gero eta anitzagoa dela hau. Jazta, onartu. Eta gero, begiratu beharko dugu nola kudeatu. Esaldi horrekin gaurkoan, hemen utziko dugu gure arteko elkarrizketa, Mikel Mazkera, 1000 esker Amaikara etortzeagatik. Venga, eskerrik asko zuei. Aroztegiko proiektuaren lanak oztopatzeagatik Baztango 7 herritarren kontrako epaiketa hasi da Iruñeko Justiziaren auzitegian, bertan izan da Irune Errejano. Gaur maiatzak 19 astelena Nafarroko auzitegi nagusian Aroztegiko 7 auzipetuen kontrako epaiketa abiatu da. Goizean goizetik ehunka baztandar epaitegian elkartu dira auzipetuei babesa adierazteko. Aroztegiko proiektuaren lanako oztopatzeagatik Baztango 7 herritarren kontrako epaiketa hasi da Iruñeko Justiziaren auzitegian. Ehunka baztandar bertaratu dira lehenengo egunean haien absoluzioa exigitzeko. Talde kriminal bat osatzea leporatzen diete eta 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroren isunak galdegin dizkiete orotara. Aurreratu dutenez, Palazio de Aroztegia enpresak eutsi egiten dio erantzunkizun zibilaren zigor eskariari. Aldiz, prest agertu dira talde kriminalaren akusazioa bertan berauzteko. Ez dakit ustut aldatzen dira honitz baldinetan arzaren, baina ez gara fidatzen orai arteko justiziak erakutsi duen epaiaz edo orduan ez du mes fidati, erango nuke. Ez dakigu, azken momentu arte ez dakigu ze ailegatuko den, baina zuk errandu duzun bezala bi akordio saiakera izan eta gero, azken momentuan ere bakitzen alda, baina hemen gaude eta haiek erabaki dute epaiketa hau aitzinera segitu izatea, bortzeguneko epaiketa gainera, orduan azken momentu arte ez dakigu deus. Txalo artean sartu dira epaiketako lehenengo egunean auzipetuak. Epaiketara 22 pertsona sartzeko baimena eman dute, komiteak adierazi duenez. Epaiketan zehar, hainbat kolektibok komiteak prestatu duen dinamikan parte hartuko dute. Hortaz, lehenengo egunean Bilgune Feministak
Euskal Herria Bizirik eta AHT gelditu kolektiboek haien babesa helarazi diet ere. Negozioa bilatzen duen jendarte honetan guretzako arostegia eta arostegia bezalako lurraren aldeko borrokak arnasa dira denontzat eta horregatik guretzako guk hori argi ikusten dugulako garrantzitsua da hemen egotea. Argi eduki behar dugu aroztegiko 7 lagunen aurkako epaiketa ez dela soilik pertsona horien kontrakoa. Herri mugimenduen aurkakoa erasoa baizik. Beraz, beste behin ere, Euskal Herriko Bilgune Feministatik gure elkartasun osoa adierazi nahi diogu auziperatuei eta argi utzi nahi dugu lurraren defentsaren aldeko borroka feminismotik elikatzen jarraituko dugula. Datozen egunetan beste kolektiboak bertaratuko dira ere. Hala nola, Euskara eta Kultura kolektiboak, gazte mugimendua, pentsionistak eta sindikatuak. Ostiralean azken egunean auzipetuek deklarazioak emanen dituztela aurreratu dute kideek. Herriz herri ibili ostean konponbidearen puzlea osatu du Sare Herritarrak Iruñean, etxerako bidea egiten duten 57 presoen eskubideak aldarrikatu dituzte. Euskal Herria alderik alde zeharkatuta konponbidearen puzlea osatu du Sarek Iruñean. Oraindik ere, erregimen hitzean dauden 57 presoen herriak igaro dituzte asteburuan 28 guztira, eta bakoitzan puzlaren pieza bana bilduz joan dira. 554 kilometroko ibilbidea osatu arte. Larunbat goizean, Lesakan hasi eta Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba alderik alde zeharkatuta Iruñean amaitu dute ekimena. Bertan bildu duten azken piezarekin osatu dute konponbiderako puzlea. Sarek azaldu duenez, inor faltan eta inor soberan izango ez duen puzle hori bere pieza desberdin guztiekin osatu ahal izateko, beharrezkoa da euskal preso, iheslari eta deportatuen etxerako bideari ekitea, eta biktimek errekonozimendua, erreparazioa eta egia ezagutzea. Badela garaia behin betiko gatazka gainditzeko, hau da, biktima guztiei, indarkeria guztietako biktima guztiei behar duten eta zor zaien erreparazio eta errekonozimenduarekin, eta nola ez, behin betiko presoei, euskal presoei aplikatzen zaien salbuespen legedia gainditzeko helburu horrekin, ez? Izan ere, 57 dira oraindik etxerako bidea egiteko oztopoak dituzten euskal presoak. Eta bide horretan oztopo izaten jarraitzen dute salbuespen lege eta politikak. Oraindik salbuespenezko trataera jasotzen dute euskal presoek. Lege eta politika arruntak aplikatuko balitzaizkieke euskal presoen 100% etxean egongo litzateke. ...2008ko Lizarrako jaietan, txosnen auziarekin lotutako protesten ondorioz auziperatutako 27 gazteei elkartasuna adierazteko elkarretaratzea egin zen ostiralean. Jendetza batu zen pasaden ostiralean, Ilakamazei Lizarran, Bajadikako auzipetuek egindako prentsaurrekoan. Bertan, ohar bat irakurri zuten, desordena publikoa delituagatik epaituko dituzten 27 lagunen egoera azaldu eta prozesua eteteko eskatzeko. Agerraldian ere, kamiseta zuriak saldu zituzten ezar litezken izunak arintzeko balioko dutenak. 27 gara, epaiketa bat jasateko arriskuan gauden Lizarrako bizilagunak. UPNek eta PSNek hartutako erabaki autoritario desberdinengatik, protesta egitera joan ginen beste 100 gazterekin batera, Lizarrako jaietako Bajadikara. 100 horien artean, elkarlanean ibili diren 3 polizi gorputz desberdinek, 27 pertsona hautatu gaituzte prozesu errepresio bat irekitzeko. Adierazi zuten, protestarako eskubidea ezin dela mugatu salatzen dituzten instituzioek ezarritako markoetara, eta bizitakoa Lizarrako ohitura eta usadio den Bajadikaren aurkako erasoa dela. Gauzak horrela, karguak kentzen ez badira, auzipetuek maiatzaren 22an eta 23an Lizarrako epaitegietan deklaratu beharko dute. Ez dakigu oraindik zer den gertatu daitekeena. Badakigu ordea, errepresioak ez zaituela kikilduko. Eta gure aurkako prozesua eteten ez bada, borroka egiteko prest gaudela. Instituzio eta UPNren autoritarismoaren aurrean,
Elkartasun antolatua da gure armarik onena. Auzipetuek argi utzi zuten ez dutela onartuko inolako zigorrik protesta politikoaren eskubidea erabiltzeagatik. Era berean dei egin zuten asteazken honetan Raimundo Elkanasterok jasango duen epaiketan babesa ematera. Euskaraldia martxan da baita Larrabetzun ere, hasiera ekitaldian izan da 11 telebista ikusi. Elkar mugituz egingo dugu lelopean, Larrabetzun ere abian da Euskaraldia. Maiatzaren 15-tik 25 bitarte, Belarri Prest edo aho bizirrola hartuz, Euskararen erabilera aktibatzeko ekimen hasi da Euskal Herri osoan. Txorierriko eskualdean biztanleria txikiena duen herria da Larrabetzu, eta hiztunen kopurua 160 ingurukoa da. 100 handi bat euskaraz bizi den herrietan ere tresna garrantzitsua da Euskaraldia. Giro ezin hobean ekin diote 11 egunetako ariketari Larrabetzun, Anguleri kulturretxean izan da ekitaldi nagusia. Txapa hau hizkuntza bezala magikoa da. Ilusioa pizten du, aldartea poztu eta komunitatea puztu. Txapa da hitza bezala askotariko jentea konektatzeko giltza. Euskaraldiaren 2. edizio honetan Belarri Prest izatea erabaki du Peio Zugaza, Larrabetzuarra eta Txorierriko Euskaraldiko koordinatzaileak. Nik rola gero Euskaraldiko 11 egunetan izango da hau bizi, nik saiatzen az euskara zeiten eta ulertzen den deurien guztiek hasingot euskeraz, baina bebai nahi dut niri euskara zeitea eta ikuste bai rola hau ez dala hau bizi baino gitxi hau, biak pareka dozela, batek ez deko beste baino garrantzie eta aukeratu aldozula Belarri Prest izen euskara zeitea. Horregatik apur eta aukeratu bat. Ze askotan egiten dugu orain gabiz komentetan. Askotan egiten dugu esaldi hasi euskaraz bukatu gazteleraz edo ohiturak, makali bilten den jenten artean eta holan, eta azkenean txapiak animatzen zaitu apur bat hasia eta bukatu euskaraz eta inkluso harreman batzuk ja aldatzen joateko. Herritarrak ariketan parte hartzera gonbidatu dituzu Gazak. Betikoa da, bai txapa jartzea, garrantzi emotea oneri, azkenan ikusten duzu beste bat Belarri Prest bategaz edo abizi bategaz eta ataten datxugo gehiago euskera zeiteko, lotxak entzen datxu bai euskera zeiteko eta ez dakiz sorpresak eran aldozu, ez duzuna espero ikusten dozu eta hor dau eta hori apurtxoetan animeu jentea, danak batera batutea, euskera apurbet ondino gehiago animetako eta berpisteko apurbe gehiago ikusteko zelan herriek baduzen bizirik eta euskera bai. Larrabetzun badaukera, bizi gaitezan euskeraz, bakarrik ezin da eta eingo dugu alkarregaz. Besterik ez gure aldetik, burutik taldearen obszenitatea kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi zaren da bihar arte.